Ez da arranoa, putrea da. Bai, zutezen putrea? Bai, el buitre gaztelaniaz. Bai, hemen putre asko ikuste baukera dituzute, baina olakoa zaila da ikusten. Hau, euskaraz ugatza bezala. Arroietan ikus dezakezuten animali batena da. Oso ezaguna. Gero esan dugu putrea, ez? Agizuten nola den euskeraz putrerik oiko den izena? Agizute zein den oiko putreen izena? Beraz, ikilik, mesedez? Ikilik, Aizea botatzen izu? Bai. Pixka bat, ez? Soinu ateratzen du? Bai. Baita, ez? Antzemangai da. Antzemangarria, beratu. Honako hau ordea, zein esan dugun dela? Ontzana. Horain, isini mantenduko gara berriro ere, eta antzematen saiatuko gara. Ados? Beraz, isilik eta entzun. Batzuk burbakin ez dut esan dute.